Abenduak 28an Elgoibarren Pirritx eta Porrotx egongo diala, beraien esto berrixakin, espektakulo berrixakin, eta daka izena eskerrik asko, eta bueno, aurten gaitzat hartu dute minbizixa, eta bueno, egongo da beraien denda onduan, egongo da beste denda txiki bat bezala Aspanovas elkartekua, Gipuzkoako aur minbizidunen gurasuen elkartia izango osatzen duten elkartea da Aspanovas, eta bueno, bertan jasotako dirua eta elkartiari laguntzeko dala, eta bueno, ni bertan parte hartuko dut, Elgoibarren, Pirritx eta Porrotxen saioetan, eta bueno, jendiari esan animatzeko, bai ikustera etortzeko eta baitxa pixkat kolaboratzeko asoziazioko puestioan, eta bueno, esan gaur egun edozein aljako latoka minbizi jaukitzia, eta pentsatzia pixkat bestietan ere ez. Eta bueno, hori, kolaboratzia eta animatzia ze oso politxe izango da, eta eskertuta dagoela gure gaitxikan ere bai zeo zeitzia.